Kaixo, kaixo, supertxiki eta superfamiliak zer modu zaudete? Gaurkoan Pigmalion efektuari buruz hitz egitera natorkizue. Badakizu zer den hori? Bada kriston erramienta bat, umei, ezain umei ere, erabat ahalduntzeko. Amaier arte gelditzen bazazte, ikusiko duzue zein boteretsua den erraminta hau. Aurrera supertxikiak eta familia! Dakizue zertara gatozen bizitzara? Nik esango nuke gatozela dirdira egitea. Bai, dirdira egitea. Bizitzak oztopoa jarriko izkigu, baino nik hemen lagunduko izuet pentsamenduen bidez oztopoiei aurre egiten eta pertsona ezin hobean bihurtzen. Superheroietan esan bezala. Bale? Badakizue 7 urte bete arte dena irensten dugula. Ez ditugu epaiek egiten. Eta ez dugu arrazoitzen. Zuzenean esaten diguten guztia eta sinesten dugun guztia inkontzientera dijoa. Zer esan nahi du horrek, bai ona eta txarra, hemen gordetzen dugula. Ikusten dezute zein garrantzitsua den, inguratzen diguten helduek zein hitz erabiltzen dituzten guregana zuzentzeko. Bai hitzak, mezuak, gorputzaren adierazpena, guztia oso garrantzitsua da. Beraz, efektu Pigmalioneko tresna hau, erabat potentea da gure bizitzetan. Zer esan nahi du efektu honek? Pertsona batek bestearengan duen influentzia, hau da, guk uste duguna edo gure espektatibat pertsona horrekiko bete egiten direla alegia. Beraz, guk ez badugu ezeronik espero pertsona batengan, zer izango dugu seguraski? Ezerona. Kontrakoa espero badugu gauza bat ona edo baliotsua, horren bila joango gea. 1976an Robert Rosenthalek esperimentu bat egin zuen. Ikasle batzuekin egin zuen, eta zertan zetzan? Esperimentu hau zan, froga batzuk egin zizkieten ikasle batzuei, eta zoriz aukeratu zituzten ikasle batzuk non irakasle izan zieten ikasle horiek oso emaitza onak eduki zituztela frogetan, hau da. Koefiziente intelektuala alegia altuagoa zutela. Kurtso amaieran zer egin zan? Konprobatu zan ikasle hauek asko emaitza hobeagoa lortu zituztela haien gelakoak baino. Eta haien gelako batzuk printzipioz lehenagotik nota edo emaitza hobeak zituzten. Beraz, hori ikusten da erramienta boteretsu honen eragina. Horrek esan nahi du gure alde erabili dezakegula, bai seme-alabekin, ikasleekin, dena delakoekin. Hasieratik ahaldundu egin behar ditugu eta haien hoberena espero. Zer iruditzen zaizue, praktikan jartzen badugu berehala. Eta zuen emaitzak hemen elkarbanatzen badizkiazute. Arpidetu eta oso gustora irakurriko ditut zuen komentarioak. Bitartean, zoriontsu izan eta beti aurrera supertxikiak eta superfamilia.